Kaixo denoi, hemen txegaude beste behin ere leharti behin eta mutrikun azte osoan gertatu diren albisten nabarmenenak errepasatzeko gaur urtarriaren 17a da eta zingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Sei urteko kartzela zigorra beteta astelenean dira azke geratzekoak Zaloa Zenarruzabeitia, Eneko Oztolaza eta Esteve Gandiaga Etxebarriko eta Markina Semengo preso politikoak. Segiren aurka egindako zarekadan atxilotu zituzten 2008ko urtarriaren 23an eta orain zigorra beteta kalera aterako dira. Lehartibagi eta Mutrikuko hitzak azke geratzen diren momentuko irudiak eskainiko ditu astelenean bertan. Joan den asteko eguaztenean atxilotutako euskal preso politikoen kolektiboko 8 bitartekariak baldintzarik gabe espetxeratzeko agindu zuen astelenean Eloi Velasco epaileak. Espainiako Auzitegi Nazionaleko epailearen ustez, atxilotuek frogak deuseztu zituzten operazio poliziala egin aurretik. Guztiei etako kide izatea egotzi dieten. Barne Ministerioaren hankasartzea baliatu du Velascok 8 bitartekariak espetxeratzeko. Orduan frogak deuseztatu zituztela eta orain ere egin dezaketela esanez. Atxilotuek ez zuten deklaraziorik egin eta 8ak baldintzarik gabe espetxeratu dituzte. Epaileak argudiatu zuenez, aske utziz gero ihes egiteko eta frogak deuseztatzeko arriskua dago. Velascok frogatutzat ematen du beraz. Espainiako Barne Ministerioak operazioaren berri aldez aurretik eman ondoren, bitartekariak frogak deuseztatzen saiatu zirela atxilotu bitartean. Guarda Zibilak berak operazioa egin zuen egunan jarri zuen susmo horren gainean. Arantzazulu eta Estremerako kartzelara eroan dute, Urtzal Korta preso politiko ondarrutarra dagoen kartzela berberera. Eta gainerakoak Aranjuez, Navalkarnero, Soto eta Alkalako espetxetara eroan dituzte. Bi mila eta 2008an Ondarroako Ertzainetxearen aurka egindako atentatuan zauritutako lau ertzainek konpentsazioa jasoko dutela esan du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Auzitegiaren esanetan, lau ertzainek dituzten arazo fisiko eta psikikoak atentatuaren ondorio dira. Auzitegiko 5. Auzi Administrazio Sailak partzialki onartu ditu Ondarroako Ertzainetxean egun horretan lanean zeuden lau agenteen helegiteak. Eta 2010. Urteko abenduaren bateko erabaki bat baliogabetu du. Erabakiaren arabera, ezin zen baieztatu ertzainek zeuzkaten lesioak atentatuagaz zuzenean lotuta zeudenik. Edonola ere, epaitegiak ez du zehaztu zenbateko diru laguntza jaso behar duten, kalkulua ez dela automatikoa izan behar ulertuta, baizik eta hainbat elementu kontuan hartuta egin beharrekoa. Jasotako zauriak eta ezintasun maila esate baterako. Ertzain batek, adibidez, 67.082 euro eskatzen ditu. 2008. Urteko irailaren 21an bombak leherketa egin zuenean, aipatutako lau agenteak ertzainetxearen barruan zeuden. Mutrikuko udalak herriko aparkalekuen okupazio maila igotzeko neurriak hartu ditu. Horrela bai gaineko aparkaleku ertanien prezioa jaitsi eta Fondaberrin 3 orduz doan aparkatzeko aukera dukiko dute herritarrek. Herrian dauden azpiegiturei ahalik eta erabilerarik handiena emateko, Mutrikuko udalak herrian dauden aparkaleku publikoen okupazio maila igo nahi du. Eganeko aparkalekuen inguruan hartutako erabakiak tamaina ertaina duten guztiei eragingo die. Orain arte, hilean 76 eurokoa zen alokairuaren prezioa, 2014an berdiz 60 eurokoa izango da. Fondaberriko aparkalekuari dagokionez, iaz hasitako ekimen bati jarraipena ematea izan da hartutako erabakia. Iaz, urtean 10 euro ordainduta, egunean ordu eta erdi doan aparkatzeko aukera ematen zuten txartelak sortu zituen udalak. 228 herritarrek egin zuten txartela. Arrakasta ikusita, 2014an txartel hori mantentzeaz gain beste bat ateratzea erabaki dute. Agirre Gomezkortak azaldu duenez, 20 euroren truke, 3 ordu doan aparkatzeko eskubidea emango die herritarrei txartel berriak. Ondarroko udala hondakinen gaia eztabaidatzeko bilerak egiten hasi da herriko taldeekin. Lehenengo batzarra aste hon egin dute euskera lantzen duten taldeekin.
Bide horretatik gainerako talde gero urrengo batzarretan parte hartzeko eskaera egin diete udal ordezkariek. Udazkenean herritarrekin batzarak egin ostean, herriko taldeekin hasiko dira orain bilerak egiten, ematen ari den pausuak azaldu eta iritziak eta proposamenak jasotzeko. Besteak beste, euskara lantzen duten taldeekin eta euskara batzordean parte hartzen duten herritarrekin batu da lehendabizi udala. Ordu bete inguruko batzarra izan zen. Udal ordezkariek jakitera eman dutenez, samarren arazoa denona da, eta denon artean topatu behar diogu irtenbidea. Horrela ba, herriko taldeetako ordezkariei bilerara joateko gonbitea egin diete. Konposta egiteko gunea ipini duten Markina Semenen. Horrela ba, aurrerantzean konposta egiteko konpromiso hartzen duten herritarrek udaletxe hartzeko aparkalekuaren ondora joan beharko dute. Lekua definitu eta gero, gora bera batzuk zehaztu eta proiektua herritarrei aurkeztuko die udalak. Guztira bi gune ipini ditu udalak. Lehenengoa udaletxe atzeko aparkaleku alboan eta bigarrena Azpiri lantokiaren ondoan. Herritarrek batean eta bestean konposta egiteko aukera edukiko dute. Hori bai, bi guneetan sistema ezberdinak ipini ditu udalak. Udaletxe atzean ezitutako gunea ipini dute eta Azpiri lantokiaren ondoko gunean txabola estiloko gunea zehaztu dute. Guneak egoki ipintzeko lanek hilabete inguru irango dutela jakin eragin du udalak. Behin epe hori pasatu eta gero, proiektua herritarrei aurkeztuko diete udalordezkariek. Eta bi sistema martxan jarri eta gero, emaitzak ikusi eta aurrera begira egokiena zein den zehaztuko dute. Eta asteburuari dagokionez, aste on aulestira joko dugu. Izan ere, gaurtik domekara arte eski irtera egingo dute herritarre. Irtera orduak gaur arratsaldean dago jarrita eta itzulera domekan izango da. Kirola praktikatzeaz gain elkarrekin ondo pasatzeko aukera dukiko dute herritarrek. 47 aulestiar joango dira gaur, zen logi eskipistetara asteburua pasatzera. Kirola egin eta elkar ezagutzea helburu hartuta, herritarrek hiru eguneko irteera egingo dute. Irteera ordua, arratsaldeko hiruterdietan dago jarrita, Torrezelain. Itzulera ordua zehazteko badago ere, domeka iluntzean ailegatuko direla aurreratu du udalak. Horrela ba, txangoan parte hartuko duten aulestiarrek, ezoiko asteburua edukiko dute oraingoan. Hori bai, batzuek eskia praktikatzen duten bitartean, besteek ibilalditxoak edota bestelako ekintzak egin ahalko dituzte. Edo nola ere herritarrek batera, ondo pasatzeko aukera edukiko dute. Galko zauzi izan da dana eta albiztegiagaz amaitzeko zorion aurre egingo diegu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskura gai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zela urte zure etxera maitasun lore.